Ojo al Cristo, ojo al Cristo. Ojo. Me cago en sos. Zein dau? Torri. Egunon! Egunon? Zein mauz? Oso ondo. Ondo, ateatzia bakazu? Bai. Bueno, hemen, txe. Epa. Frenoma noa, bai, importante. Bueno, egunon. Egunon? Ni Mikel zu? Ni Otsoa. Otsoa? Bai. Urte askotako? Otsoa sekaz. Otsoa sekaz? Urte askotako nien geixau. Izena nola zu? Jesus Maria Otsoa. Jesus Maria Otsoa? Bai. Otsoa sekaz, orduan. Idoa diketa ustek Aitita Otsoa. Aitita Otsoa. Bueno. Andrik eta askia nien Otsoa. Azarraketan nien orduan Jesus Maria eta inen dienak. Aiba, Dios. Nola nahi zu dintzia? Otsoa. Otsoa, orduan. Bai, nire izena Otsoa. Noin batzuk fin uste Otsoa Koletas. Koletas? Bai. Zer Koletas? Ba, horre mutiko ikarri ustean jarlei bat, bindala dozena bat urte eta... Zer karri zezu? Jarlei bat. Harley, motua? Bai. Adiós, vale. Bai, da zan aixo, me cago, la puta hau, jarlei xo, kopeta barik eta ez toki txurikua. Uri luzeketa itxinen xoan da kopetia. Harley da bizonen ibiltzeko? Bai. Ikusi, eske koleta harra daka. Otsoa, haze koleta ona, zaindu beharko ez da? Bai, zapatu duro garriketakoa. Astero. Baina oso txukuna. Zapatu danetan. Bai, kriston brilloa dakazu eta... Bai, Kalia doneko hilea dakazu. Uli egoitxe, produktu bibilimiko, laundu binbiako. Ze produktu ibiltzen dezu? Hoitxo bat, hoxe produktu aspaldi gurtietan. Dios, Platinum Montebello, Platinum, champú. Luminosidad para pelo gris. Horre zuritxutxo. Zuritxutxen du, beharki bakizu, hile txuritan iba zuzteitar koleta, Otsoak bezala, hemen txedakazu, Montebello, champú, Platinum. Beharki, bueno, Otsoa, zenbat urte askazu? Izan ingo joat? Nahi bazu. Iru eta amasei. Meta guz ikusi zeitzura. Si, estás hecho un chaval, esatean bezala. Tres chavales. Eta, kotxe doturi dakazu, zer dau? Amutiko karri ustan. Ze modelo da? Modelo etxa, karrera, mintxeo. Karrera, modelo etxe, karrera, Porsche karrera. Ganau, gortan etortan azeni hiltxo bat. Ganau gortan etornok eta egun hiltxo bat. Adios, baserria lan etortzeko Porsche. Eta zuke hemen zeien dezu? Beti jalana. Basarrixen lanajak etxetik urtetan moge ikusi iten da lana. Bai. Zenbat ordu gutxi gara bera? Norbaitan egulo 5 ordu egunien. 5 ordu egunien? Bueno, zapatuen akau ez, ibili amaixek arte eta ordu bat akarte lana. Ineko txuko zein azitxet, eta uste dugu, beki jai arte berri, mahi arraspa bapur bat. Karo, bati bestiak entzen, ezta? Egun bati ordu kentzen. Bakin ordu behintzat sartzen dituzu, ezta? Ordu izu garri. Bueno, behin zure basere etorrita, lan pizkatu egiten landuko izut, nahi bezu, zuk esan behiazu, zein behar dugu egin? Ez, oin lanik ez, oin amarretako inbitu. Amarretako? Bueno, ordu justu gaina, amarretako. Bueno, zuk esan behiazu. Hala, gozapa. Bueno, miren. Bentsa, naba. Jesusek emandako gauza guztikin. Yepa! Amigo deu. Silla lehan dezkoak, Jesusen etxien. Ben, amarretako. Meka sos. Niber jatekoa beti bokadilua. Beti bokadilua jaten dezu? Ze bokadilua dau, Jesus? Urdea espikua. Eunero. Bai. Ego, tarautxo bat, frosekua. Frosekua? Bai, bizitxo itxena jo. Bai, Bai, da, Gabriel louretu. Gabriel hartzen bastante louretzen da puta. Ba, kusiko. Bizitxute haineketan azteatzen. Bai. Kategoria, bueno. Hau, gaza hau kapur bat. Bai, gaza baka, bai. Joitxeu, orduan, kontu zean behar. Zela badak itxetan eategoa gutxi. Bai, bueno. Gutxi biziketako nahi makarrik. Bai da, Otsoa, zuatik, eskarrik asko. Bai, niri haitxik. Ona, Jotzen du pixet, Bai, gero ikusiko. Baina, hori eta, migun ja, aginen zago ona, zatik, nik epizkatola flojo dauzkatera. Ba, nire zairek. Zerakazu? Haina ebet, hemen guiku postizu bet. Haina gata harintxuan, nara egun batera eta ustan, alfanetzuan durengo gara eta guiko hain nara egin eta. Gifini ustan da, gero handi, amauzte erunea, haina ege flojo. Alfanetzuan barrio, estuketako apur bat eta, arregla dute egun mugu ustan da, barrio, beru bat hartzen zintzen da, haina barrio, plot, zeara, pasoa. Haina erurik? Bai, da. Panitzuan barrio dentistian. A ver, le meño charra, cuéntala ta. Perdona, que te he puesto los dientes de otra persona. Beste baten agin jagarri zikitun. Egin bildu ninoa. Nika hauen zuz, normala erortzia. Karo, aurreko meño charra, no? Kikak. Eta, bueno,
Gero ifeni urtan da gero ondo, eta gero oin zela tornillo ekin jola dugutzen, ba. Oin jabakazu implantea ondo, bale. Ba, lehen bezala zinik egan personatila, azta mapemun. Ba, lehen batera eta hain ikusi guel da, ba. Orduan infinitxoan fijo. Bai. Oin de puta madre. Gomendatzen dezu beraz enplante fijoa jartzia. Bai, fijo. Bo, Gaixoso, arki gaude hemen, Bai. Lan hain gozo, baina disfrutature inten dezu. Bai, disfrutature aldan dana. Aldan dana inberda, ezta? Bai, da nik itxoko bidurrik eta zetako be. Itxoko errenkor bizitzan txarrena dok, familizan da launekin errenkorosu izetia. Bai. Renkor envidia, cáncer de familia. Joder, eta launekin bai, ni laune joko solarrisek eta azarketa maz, ni no azarketan, da gura pez. Beraz, renkor bat hainbirik ez izan. Ez, importanti bizingoluen. Hemen, Otsoaren esan dakuak, oso ondo esan da gaina. Otsoak, zurgatik, bibazu eta segi urte askoan hola. Jesus Mario Otsoa, me cago en sos, genio eta figura ere bai, Gaur esan dugu, errealitatea fikzioa gainditzen duela. Aginakin ze hostia pasatzen da. Imaginatu, hemen didator, atxabaltan sortu zen, esaera, ojo por ojo eta diente por dentadura. Imaginatu ze kontentu jarri zan beste pertsona bere hortzak berreskuratu zitunian. Esan zuen, ara, dentadura hartu eta esan zuen, koño, Otsoan ogitartekoekin, koño, takito jamon. Jarri zan kontentu como unas castañuelas, klak. Bueno, ikusi daun lehen, kabinan ze gauzak agertzen dian, eta detalle batian nahi de fijatzia. Ojo al Kristo, Hemen pertsona ikusi deu, eta pixkat aumentu egiten badeu, ze agertu zan Otsoak bere hortzak berreskuratu zitunian. Hemen txeda dentadura. Otsoa gauza bat, nik gaur erregalo txiki bat ekarri zut. Bai, beida, ekarri zut korega. Aginak ondo pehatzeko. Otsoa txurila da, baina ez da hilako, da hortzentzako. Eskerrik asko!